Euskaltel enpresak eta Fernando Alonso bat formulako pilotu espainiarrak aurre akordioa lortu dute Euskaltel Euskadi taldeak 2014tik aurrera ere tropelean jarrai dezan. 6 milioi euroko inbertsioa eginda, Asturiarrak erosi du Basque Cycling Pro Team elkartea, Euskaltel Euskadi txirrindulari taldearen jabea, eta egungo langile talde gehienak egitura horretan jarraituko luke. Dagoeneko, beste talderen batekin akordioa lotuta daukatenak salbu. Euskaltelek berak ohar bidez berretsi du akordioa, eta Igor González de Galdeano managerrak ere pozik hitz egin du taldeak jarraitu ahal izango duelako. Euskaltel Euskadik 2016ra arteko lizentzia dauka World Tourrean, eta 14 txirrindulari dauzka kontratuarekin. Datorren sasoiari begira, Samuel Sánchez izango litzateke talde burua. Datozen egunetan emango dituzte argibide gehiago.